Hasi da atzera kontaketa kopako finalerako. Osasuntzale marea gorritxoa, ezker eskuin. Beroa eta lehortea aipagai udaberri honetan. Erdiz bizirik plataforma, Baztango meategiaren kontra sutsuki. Onkixin Gaztelu plazara. Ate joka dugu maiatzaren 6. Osasunak Real Madrilen kontra jokatuko duen final handia. Sevillan ez ezik, Nafarroko hiriburuan eta herrietan prestaketa lanetan jokalari zein zaletuak. Sevillara joango ez diren zaleek Gaztelu plazan ikusgarri izango dute partidua 4 pantaila erraldoien bitartez. Osasuna momenturik gorenean dago. Pasaden larunbateko Betisen aurkako garaipenak lehendabiziko mailako txartela luzatu dio eta baikorrenek ere Europara begiratzen dute. Baina garrantzitsuena dudari gabe maiatzaren 6ko Sevillako Lakartujako norgehiagoka izanen da. Real Madrilen kontra jokatuko duen kopako finala. Momentuz, 19.000 gora zaletuk izanen du sarrera eta dagoeneko gorritxo uholdea garraio eta alojamendu bila ari da. Iruñeko udalak 4 pantaila erraldoi paratuko ditu Gazteluen parantzan, Sevillara joan ez diren zaletuek partido eta giroarekin profitatu dezaten. Nafarrako bertze herrietan ere partidua ikusgai paratuko dute. Hala nola, Zizur, Mutiloa, Argetas, Faltzes, Irunberri, Biana, Artika, Fitero, Koreia edota Kaskanten. Iruñeko alkateak ere azpimarratu du partidua galdu edo irabazi, jokalariei behar bezalako harrera egingo zaiela. Finalera iristea bakarrik garaipen handia delako. Zale gorritxoak udaletxeko balkoitik Jagobaren bertsoa aditzeko irrikitan. Pasaden larunbatean, Erdiz bizirik plataformak manifestazioa egin zuen Iruñako karriketan. 2000 lagunek Magnesitas Magna enpresak Baztanen eraiki nahi duen meategiaren kontra azaldu ziren. Manifestazioaren leloa, landa eremuaren defentsa izan zen. Hainbat alderdi sindikatu eta kolektibok ere babestu dute ekimena. 2000 lagun elkartu dira Iruñean Erdiz bizirik elkarteak meatze proiektuaren aurka deitutako manifestazioan. Landa eremuaren defentsan lelopean, Erdizko meatze proiektua geldiaraztea eta herritarren iritzia errespetatzea eskatu dute. Gure lurrak direnak enpresa pribatu batein manai zaizkio bere interes ekonomikoak nolabait bermatzeko, eta argierak utzi nahi dugu guk hau ez dugula nahi, ez dugula hautatu eta honen kontra egonen garela, eta indarrak behar ditugula bildu olako proiektu suntsitzaien kontra aitzeko. Gogora dezagun Magnesitas Navarrasek 2022ko uztailean Nafarroko gobernuan Erdizeko meatze proiektu aurkezteaz gain proiektu hori udalez gaindiko eragina duen sektore proiektu gisa izapidetzea ere eskatu zuen. Eta Magnesitas Navarrasei eran nahi diogu hemen egon garela, aintziran egonen garela, eta ez dugula holako makroproiektu suntsitzailek onartuko, Baztanen ezinon. Honen aurrean hainbat alderdik sindikatuk eta kolektibok ere babestu dute proiektuaren aurka asteburuan egindako manifestazioa. Lurraren nazioarteko eguna aprobetxatuz, oztopo guztien gainetik Nafarroako landa inguruna bizirik eta indartsu dagoela erakutsi nahi izan zuten antolatzaileek. Nafarroako gobernuei eskatu nahi diogu herriari hitza ematea, ez gainetik pasatzea, Baztandarrek erabakiko dugu zer nolako baztan nahi dugun. Hortaz gain ere Nafarroako gobernuak obligazioa du Erdiz Natura 2000an eta zaindu beharreko eremu izan da zaintza espazio hori edo esparru hori, eta ez du egiten, eskatzen dugu hori egitea eta UGPA tramitazioa bertamera uztea. Erdiz bizirik plataformatik azpimarratu dutenez, Baztan ibarra Nafarroako lehen sektorari eusten dion eremu nagusietako bada, eta Erdiz funtsezkoa da maila horri eusteko. Horregatik salatu dute proiektu honek arriskon jartzen duela belaunaldiz belaunaldi iraunkorra izan den bizimodua. Etxarri Aranazko Andramari ikastolak eman arnasa gurean jardunaldia antolatu du larunbatean. Sakanako mankomunitatearekin egin du elkarlanean. Eta hau guztia
aurtengo Nafarroinezaren bueltan biltzen da. Kike Amunarriz bezalako adituek parte hartuko dute euskara eta hezkuntza uztartuko dituen jardunaldian. Eta bestea lotuta egonen da euskarazko irakaskuntzarekin, baina hor bestea fokoa arnasgunetan jartzen bagenuen, oraingoan jarriko dugu Nafarroan. Nafarroa garaian D eredua nola dagoen, ze zailtasunak dituen, zonifikazioa, mugaz gaindi, eta hau eginen dugu ere sarez gaindiko ikuspegi batetik. Zumadia eskola Lizarrako landa eremuan kokatzen da. Eskola duela urte gutxi eraiki zen 5 klase biltzeko asmoarekin. Dagoeneko irailean 8 klase izango direla aurre ikusten dute. Honek agerian uzten du landa eremuko eskola txikiek Nafarroan duten arrakasta. Zumadia Abarzuza landa eremuko eskola da. Lizarraldean kokatzen da Zumadia eskola eta bertako familiak kezkatuta daude ikasle kopuruaren igoeragatik. Eta ondorioz, eskolak bizi duen espazio faltagatik. Eskola 5 talde biltzeko eraiki zen, 2 haurrezkuntzan eta 3 lehen hezkuntzan. Eta datorren irailean, 8 talde aurre ikusten dira espazio horretan bertan. Zumadia eskolako familiak arduratuta daude. Ikasle kopuruaren igoeragatik gure eskolak bizi duen espazio falta dela eta. Espazioa funtsezkoa da kalitateko hezkuntza bermatzeko. Eta agerikoa da baldintza horietan hezkuntza proiektu ezin dela fundamentuzko kalitate parametroetan garatu. Horretaz gain, hurrengo 5 ikasturtei begira egiten dugun aurreikuspenak esaten digu errealitate berberarekin jarraituko dugula. Hilabete haunitz pastu dira hezkuntza departamentuan honen berri izan zuten lehendabiziko alditik. Sobera denbora erantzun ofizialik jaso gabe. Biztanleria galtzeko joera pairatzen duen landa eremu honentzat berebiziko garrantzia duen osagaia da eskola. Arazo hau konpontzeko borondatea eta elkarlanerako prestutasuna plantan ezarri dute gurasoek. Horretarako, elkargune eta lan tresna izango den plataforma bat sortzeko asmoa azaldu dute. Xedea, Zumadia eskola zaindu eta zonaldeko eragileekin bat egin. Lehortea biziki gogor jotzen ari da Nafarroan eta Araban. Azken 6 hilabetetan 140 euri baino gutxiago egin du. Laborarien kezka handia da udari begira. Datozen egunetan euri gehiago egiten ez badu, zerealaren uztak kolokan izanen dira Iruñ herrian. Erribera eta Nafar erdialdeko uzta ere kolokan dago. Iazko urtea Europak historia bizi izan duen 2. urterik beroena izan zen. Euskal Herrian ere kolpe gogorra bizi behar izan genuen, baina batez ere nekazari eta abeltzainek. Euren soroak euri faltan lehortean nagusitu zen hemen ere. Bada igaro berri den neguan ez da ere ez du euri asko egin, elurra ere gutxi. Aspaldiko negu lehorrena izan da eta apiril honetan ere bero egunak bizitzen ari gara. Hil honetan euria egin du baina gutxi eta datozen egunetarako ez dago prezipitazio handirik egoteko aurreikuspenik. Honek zein bilakaera izango duen ez dakigu, baina lehorteak lehen sektora birpentsatze ezinbesteko egin du dagoeneko. Paisaiak ere aldatzen hasiak dira eta ur erreserbak maila kezkagarrian daude, eta egoera aztertzeko Eusko Jaurlaritza eta Foru Erkidegoa Espainiako erkidegoekin elkartu dira lehortaren mahaiko bileran. Nafarroan urtegitako ur kopurua ohi baino 120 baxuago dago. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan berriz batez beste betetze maila 176koa da.
Azken hamarkadatako batez bestekoa baino 8 puntu baxuagoa. Hego Euskal Herriko urtegien mailak banan-banan aztertuta Aiozekoa da maila baxuenean aurkitzen dena, une honetan urtegi erdia baitago beteta. Esai, Biur eta Albina 160 daude beteta eta gainontzekoak beteago daude. Momentuz alerta egoera aktibatu dute Nafarroa hegoaldean, Ebroko ardatzak eskasia zantzuak dituelako, azken hilabetetako euri faltaren ondorioz, eta Irati, Arga eta Ega ibaien arroak aurre alerta egoeran daude. Egoeraren aurrean agintariek nabarmendu dute edateko ur hornidura bermatua dagoela, baina lehen sektorean zailtasunak izango dituztela aurreikusten dute. Testuinguru horretan nekazarien buruhausteak hasi dira, askore galdutzan ematen dute lehorreko uzta, eta datozen hilabeteotan zer landatu aztertzen ari dira. Nafarroak orain arteko energia bikoiztuko du. 17 eguzki parke baimendu ditu eta bertze 17 parke eoliko. Nafar gobernuak energia berriztagarrietan aitzinpausoak eman nahi ditu. Nafarroak bikoiztu egingo du orain arteko energia eolikoa eta eguzki energia ekoizteko ahalmena. Energia berriztagarrien 34 parke berriri baimenak emanda 17 parke eoliko eta 17 eguzki parke eraikiko dituzte. Urren ez urren 420 megabat eta 884 megabat ekoiztuko dituztenak. Instalazio horiek 1314 megabateko potentzia izango dute orotara. Creo que Navarra está haciendo una apuesta real por esa transición energética. 34 espedienteek Nafarroako gobernuko organo eskudunek emandako ingurumen eta hirigintza bateragarritasuna dute, eta aurretiazko administrazio baimenen jasota daude. Gainera parke eolikoen kasuan 3 martxan jartzeko akta dute jada. Alegia Buñuelen joango den Pestrez parkeak, Kabanillasen eraikiko duten Serralta parkeak eta Orkoiengo parkeak jaso dute martxan jartzeko oniritzia. Aldiz 50 megabat baino gehiago ekoizten dituzten azpiegiturei eta herrialde bat baino gehiago hartzen duten parkei, Espainiako Trantsizio Ekologikoko Ministerioak eman beharko die baimena. Orkoiengo parkean jarri dute azpimarra, izan ere parke esperimentala izango da, enpresa jabeak esperientzia hartzeko etorkizunen Nafarroko energia berriztagarrien ekosistemaren lehiakortasuna hobetzeko. Dena denez da horrelako lehenengo parkea, Alaizkoan ere horrelako beste 6 aerosorgailu daude. Bestalde Korraldel Molino bat izeneko parkea hibridoa izango dela azpimarratu dute, energia eolikoa eta eguzki energia batuko baitituzte. Era horretara elektrizitate gehiago sortuko du parkeak. Orain artekoei 34 energia parke hauek batuta, 2700 eta 407 megabat ekoizteko ahalmena izango du Nafarroak, eguzki panel eta aerosorgailuekin. Eta kultura arlora jauzi eginez, Arbola Fest. Dantza, antzerkia edo zirkua bezalako disiplinak landuko dira Arbola Festen. Helburua, zuhaitzek gizarteari ekartzen dizkion onurak gogorarazi eta goraipatu izanen dira. Aste osoan zehar, hainbat eragilek parte hartuko dute naturaren festa honetan. Heldu da Nafarroara Arbola Fest zuhaitzen kultura ospatzen duen jaialdia. Dantza, antzerkia edota musikaren bitartez, zuhaitzek gizarteari luzatzen dizkion onurak goraipatu eta oroitarazi nahi ditu. 11 dira aste osoan eginen diren ekintzak eta hiria bisitatuko duten artistak. Errate baterako, Elea, zuhaitz batekin solasaldia obra eskainiko du Arantzadin. Luciana Croato eta artista inflamableen esku zuhaitz batean bihurtzeko tentatibak Piparrikan. Azkona Tolosaren esku Amazonas teatroa eta bertze delirio batzuk. Eta duela hilabete eskas, Iruñeko karrikan paseoan ikusi dugun Reimiren baso mugikorra ezker eskuin. Horretaz gain, erakusketak, Marina Guzuren mistura ikusgai Kondestable jauregian, Martin Etxauri akatxoren eskutik alegiazko enborrak, eta solasaldiak. Adibidez, Lucia Lorenen baso hutsa edo erreforestazioaren praktikak edota basoa baino zerbait gehiago. Zinema ere ez da faltako, Eugenio Monesmaren eskutik Iratiri buruzkoak. Eta bukatzeko, ibilaldiak, aurrendako tailerrak. Beraz,
agenda potoloa, arbola festen. Pasaden igandean liburuaren eguna ospatu genuen, eta aitzaki horrekin Txalaparta editorialeko lagunak ezagutuko ditugu. Garazi Arrula eta Ane Eslaba editoreekin solastatu gara. Sorrera, bilakaera, proiektuak eta batez ere beste argitaletxeak ausartu ez diren liburuak argitaratu ditu Txalapartak. Sorrera, bilakaera, proiektuak eta batez ere beste argitaletxeak ausartu ez diren liburuak karrikaratu dituzte. Duela guti, Tafaiatik Iruñara egin dute jauzi bulego berriarekin. Txalaparta argitaletxea sortu zen Bilbon, bere garaian, baina, Jose Mari Espartzak hartu zuen 87. urte inguruan, eta baldintzetako bat berak kontatzen duen bezala apologia liburuan, izan zen Tafaian jarriko zuela, ez? Esaten zioten, jarritazu Bilbon segi edo behintzati hiriburu batean, ez, Iruñan jarri, baina bere tema izan zen Tafaian behartzula izan eta hala sortu zen. Gero sortu zuten Jose Mari Espartzak eta Juanjo Marko ere tartean zebilen eta biak hasieratik jardun ziren. Gero 1980ean sortu zuten irakurle kluba eta horrek eman zuen igual bultzada, ezta, argitaletxeari, besteak beste eta horrekin sortu zuten harpidetza bidezko sistema bat, non gaur egun ere horrela funtzionatzen duen, eta harpidetzari esker ateratzen diren tituloak eta hor badago komunidade bat, ez? Eta gero, 97 urte inguruan, Uruguaiko Trilce, Mexikoko Era eta Txileko Loma argitaletxeekin batera hasi ziren harremanetan eta hor poliki-poliki hasi ziren saretzen. Eta 2002 urterako nazioarteko argitaletxeen aliantza sortu zuten, 4 argitaletxe horiek pixkat sustapen lana eginez, eta gaur egun argitaletxe sare bat da, aliantza, nazioarteko aliantza, non biltzen diren 750 argitaletxe edo argitaletxe elkarte independente inguru. Eta 6 hizkuntza talde daude, eta nazioartean funtzionatzen du, eta duela pare bat urte adibidez egin genitun topaketak 2 urtean behin egiten dira, nazioarteko topaketak, eta egin genitun azkenak izan ziren Iruña. Eta hor nazioarteko editore independente unitz elkartu ginen, eta holan izan zen Txalapartaren hasiera hori, eta honezkero 35 urteko ibilbidea egin du. Gero, Garazik aipatu ditu irakurle kluba eta nazioarteko argitaletxe independenteen aliantza, eta esanen nuke, oso garai zailak izan ziren hasierako horiek, ez, trantsizio garaian, ez zen erraza olako argitaletxe bat aurrera ateratzea, eta olako proiektuak garrantzitsuak izan ziren lortzeko, ez, aurrera egitea, baina aipatuko nuke baita ere Txalaparta ausartu zela beste argitaletxe batzuk argitaratzera ausartzen ez ziren liburu batzuk eskaintzera, eta hor egon ziren zenbait mugarri hasieran, eta aipatuko nituzke adibidez Altafaiak ateratako Navarra 1936 de la Esperanza al Terror, 1989an ateratzena, eta oso liburu mugarri bat izan zen, ez, eta gerora hainbatetan berreditatu da, eta gero aipatuko nituzke baita ere La Mujer Habitada, Giokonda Belirena, klasiko bat, Txalapartarena, eta baita ere Euskadi eta Askatasuna entziklopedia. Beraz, olako lanak argitaratzea ere garrantzitsua izan zen, aurrera egin ahal izateko. Aipatu bezala urtetan Jose Mari Espartza izan da Txalapartaren lehenbazaina eta Txalapartaren aurpegia baita ere, baina duela urte batzuk 2011an jubilatu egin zen, eta beraz lantaldea berritu eginda azken urte hauetan, eta hortaz momentu honetan gogoeta prozesu bat egiten ari gara,
zeren, uste dugu argitaletxe batek gizartearen momentu bakoitzari erantzun behar diola, eta gizartearen egoerari ere moldatzen jakin behar duela. Eta, beste momentu batzuetan ere egin dira olako gogoetak argitaletxean, baina, adibidez bildumak berrantolatzen eta berpentsatzen, eta bulegoa bera ere berrantolatzen ari gara, eta horregatik bulego bat ireki dugu Iruñean, zenbait beharrei erantzuteko egokia ikusten genuelako, eta Tafaiakoarekin batera biak izanen ditugu aurrerantzean. Oraintxe bertan gaude 6 langile, 6 soldatapeko, eta gero baditugu kolaboratzaile finko batzuk, adibidez Monti, Esteban Montorio maketatzaile eta diseinatzailea, bera bai hasieratik dabil, baina oraintxe bertan bakarra da, oso lan talde gaztea gaude. Gero imprenta batez ere lan egiten dugu grafikaz iratxerekin, eta saiatzen gara ere kolaboratzaileak eta guztia hurbilekoak izaten, hori bada politika bat, badakigu Txinako imprenta batean imprimatuz gero askoz merkeago aterako dela, baina saiatzen gara sare guztia nahiko gertukoa izaten, eta liburuaren kate osoa gurean egiten, ezta? Eta hori zaintzen, baita papera nondik datorren, izatea jasangarria, eta bar. Alde batetik dauzkagu liburuak euskaraz eta liburuak gaztelaniaz. Narratiba eta saiakera bi hizkuntzatan argitaratzen ditugu, eta baita komikia ere, duela 10 urte inguru hasi ginen komikia argitaratzen, izan zen, orduko langileen eta editoren apostu bat, eta egia esan, iruditzen zaigu apostu egokia izan zela, eta jarraitzen dugu urtero liburu komiki bat edo bi argitaratzen, batzutan soilik euskaraz eta beste batzuetan elebitan. Hori batetik, gero haur eta gazte literatura ere dira 15 urte luze kaleratzen dugula, eta horiek bai, salbuespen gutxi batzuekin, baina soilik euskaraz argitaratzen ditugu. Eta adibidez gaur egun urtero kaleratzen ditugu 6 aurrentzako album, eta 4 gazteentzako liburu. Eta denetik egoten da, izaten da fikzioa, ez fikzioa, eta bar. Esanen nuke nahiko generalista dela txalaparta, eta orduan 11 gairi heltzen dio, eta generaldetik ere bai, salbu eta poesia. Ez daukagu poesia bildumarik, bai liburu bakan batzuk, baina horiek ere salbuespen dira, ez? Eta gero gai aldetik oso ugaria da daukagun eskaintza. Jo izan dugu nazioarteko borrokak adibidez ekartzera eta horien inguruko liburuak argitaratzera, baina narratiban dauzkagu hainbat eta hainbat autore ezagun, zeren egiten duguna da bai sortzez gaztelaniaz edo euskarazko lanak argitaratu, eta euskarara edo gaztelaniara itzulitako lanak ere bai, ez? Eta orduan horre nahiko katalogo zabala osatu dugu urteetan. Bai, egia da batez ere garai baten hasieran, gero 80ko hamarkadan, bai egia da bere izten zela edo liburuneko konprometituak edo politikok izan nahi dut argitaratzeagatik, eta horiek izan dutelako beti leku txalapartan, ezta? Eta horregatik ezagutzen eta horregatik ere pixkat babestu zen garai batean proiektu militante modura eta konpromiso bat, ez, irakurleen aldetik, baina herri honetan badakigu zer nolako elkartasuna egoten den eta halako proiektuekiko, eta beraz bazen alde horretatik ere konpromiso modu bat, ez, txalapartari babesa ematea. Baina aldi berean ez dugu inoiz
bazter utzi bestelako lan batzuk, edo narratibazko lanak adibidez, izan dena sostengu. Gero beste lan konprometituagoak ateratzeko, baina baita ere argitaletxe baten edo argitaletxe honen marka modura, ez? Gebara saia daukagu adibidez, eta hor narratibazko lan oso potenteak argitaratu dira gaztelaniaz, eta nazioarteko autore oso potenteak eta batzutan aitzindaria izan da txalaparta horretan, gero beste argitaletxe pixuzkoago batzuk edo boteretsuago batzuek hartu dituzenak eurentzat, ez? Agileak, eta beraz, bai egia da, badaukala konpromiso hori oraindik ere eusten zaiona eta lankidetzak egiten ditugu beste erakunde eta eragile batzuekin, eta hori ez dugu bistatik galtzen, baina aldi berean beste lakoak ere argitaratzen ditugu, behar bada lehenengo unean ez daukatenak edo halako kutsurik, ez da, eta orduan saiatzen gara bi bideak elikatzen bai. Ofizionetan dagoen edonork esanen dizu, hontan baldin badago ez dela berasteko, ez dela karrera egiteko, ez behintzat gurean, gure mundu txiki hontan, baina bada sinesten dugulako hontan, ez da, sinesten dugulako liburuak gai direla, oraindik ere, baten batik gezurra iruditeko ez zaio ere, badirela gai, pixkat ateak zabaltzeko, beste ikuskera batzuk emateko, eta bai, beste aukera batzuk badirela sentitzeko eta sinesteko. Eta adibidez, azken txapelketa, bertso txapelketan arira, Maialenek aipatzen zuen desesperantza, ez da, desesperantzari kantatzen zion, edo azken agurrean edo kantatzen zion, eta pixkat hori da, gaur egungo garai ziurgabe eta ilunetan, ate bat esperantzari eskainera diogu. Irakurketa edo liburua direla beste mundu batzuetara leiho txiki batzuk, eta liberan egungo munduari referentzia eginez, kriston abiadura bizian bizi gara gaur egun, informazio pilo bat dugu, baina gehiegi ez dugu hausnartzeko tarterik hartzen sikiera batzuetan, eta hortaz liburu bat hartu eta tarte batez patxada zerbaitetan zentratuta egotea, liburu batek kontatzen diguna jasotzen egotea, kasik iraultzailea iruditzen zait gaur egun, eta beraz, zerbaitengatik iraundu gaur egun arte, ez, literatura. Eta aste honetako klik batean saioan, Bentura Ruiz eta Oier Zúñiga antzerkilariak ezagutuko ditugu. Bentura Ruiz antzerkilari amateurtzat du bere burua. Baina horretaz gain, hainbat idazketa genero jorratzen ditu. Poesia, ipuina, antzerkia edo eleberria. Bere jarduera anitzen fruitu dira, liburuetako ipuin kontaketak. Oier Zúñiga Iruñeko aktore eta zuzendari gazteak antzerkian izandako hastapenak eta bere oraingo momentua kontatzen dizkigu. Orain, dolua jorratzen du, Heresia lanean. Bentura dut izena, abizenik ez zaizki bat ere gustatzen, beti aitaren abizenak direlako, orduan Bentura badaukat sorte handi bat izen honekin eta Benturarekin nahiko. Sortu, jaio nintzen hemen Iruñean, Errotxape auzoan, Txantrean bizi naiz, eta nik uste txikitatik hori gustatzen zitzaidan antzerkia egitea, bestea, idaztea, hitza izan zen hasieratik nire baliabide politena edo indartsuena. Ni Oier Zúñiga naiz, iruindarra, eta antzerkiaren munduan eta irudien munduan ibiltzen naiz ez, bi mundu horietan. Esan dezagun, antzerkia, aktore, ikusentzunezkoetan eta marrazten eta pinturan eta eremu horietan.
Ez zaitez, ez zaitez. Hori guztia eta unitzez ere gehiago, Nahieran. Ez galdu Nafarroako aktualitatea, 11 telebistan.